familiak anitzak eta ugariak dira. Begira honi adibidez. Hau Matxinen familia da. Bere familian aita eta ama, anaia handia, eta arreba txikiak, bikiak, badira. Matxinek beraz, anaia bat eta bi arreba ditu. Kasu aldiz, euskaraz anai arreba izendapena generoaren arabera aldatzen da. Hau da, bi mutil elkarren artean anaiak dira, eta bi neska elkarren artean aizpak. Baina neska baten anaia ne bada, eta mutil baten aizpa arreba. Segitzen duzu? Matxinek beraz anaia bat eta bi arreba ditu, baina bikiak elkarren artean aizpak dira. Matxinen familia askoz handiagoa da. Osaba izebak ditu, eta lehengusuak ere, aitatxi amatxiak. Amaren aizpa izeba da, eta amaren aita amak aitatxi amatxiak dira. Begira eszena honi, ea Matxinen familiako kideak aurkitzen dituzun. Aurkitu dituzu?